Kaixo jatzuar guztioi, badakigu urte oso berezia dela izaten, pandemia honek gure bizitza aldatu du, eta jakina den bezala du. Aurten ez dugu sanistebanik, eta ez da ordezko festarik ere izango. Festa batzordeak horrela erabaki dulako udalakin batea, eta erabaki izan du da gorra, baina ardurakin hartutako erabaki bat da. Nik uste dut oiartzor guztiek aurten urte honetan ondo erantzuten ari gehala errealitate honei, eta ziur nago oiartzor guztiek ulertzen dutela erabaki hau. Horren aurrean, arduraz jokatu behar dugu, beraz, udara hontan asko zaindu eta izan zoriontsu.